Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsalde on guztioi eta ongietorriak egunez egun Iruñerriko hotsak eta zaratak saiora. Azaroak 27 dugu gaurko astelena eta gaurkoan kirol kontuak izango ditugu mintzagai. Gaurko elkarrizketetan bi izango ditugu eta alde batetik Irune Izku etorriko da urrezko aizkora irabazi zuen lehendabiziko emakumea. Bigarren elkarrizketan Santi Uterga izango dugu Doneztebeko alkatea eta pasaden astean irabazi egin zuen txapelketa ere garrantzitsu bat erremontari bezala. Hori izango ditugu alde batetik eta gero bestalde betiko edukiak eta jokoz mintzo atala ere kirol kontuekin. Kepak izango dugu eta berak kontatuko digu. Azkenik, lanpostu lanpoltsa bat eskainiko da merkatu txikian, beraz, has gaitezen. Has gaitezen gaurko efemerideekin. Gaur bezalako egun batean 1520 urtean, Amerika kontinenteko hego muturrean, Fernando de Magallanes esploratzaileak gaur egun bere izena daraman itsastartea gurutzatu zuen. Era berean, 1885 urtean, Alfred Nobelek asmatzaileak bere testamentuan adierazi zuen bere aberastasunaren zati bat eman nahi zuela fisika, kimika, bakea eta medikuntzaren arloetan ekarpen adierazgarriak egin zuten pertsonei. Horrela, Nobel sariei hasiera emanez. Goazen gaurko eta aste honetako agenda ikustera. Gaur arratsaldeko 6etan San Francisco liburutegian doakoa den baina goinbidapena ere beharra da. Ipuin kontalaria euskeraz eskainiko da, Isabel Salcedoren eskutik. Bihar arratsaldeko 6:30 Elkar Megadendan diska aurkezpena eta kontzertu akustikoa Berri Txarrak taldearen eskutik. Infrasoinuak diska aurkeztuko dute eta doakoa da. Bihar arratsaldeko 8:00 Terminal Tabernan kontzertu bat. Bi bala taldeak eskainiko du Bertsoaroa programaren barne eta doakoa da. Asteazkenean Iruñean ospakizun lokala San Saturnino. Goizeko 9:30 aurrera egun osoa hartuko du eta doakoa da. Asteazkenean ere arratsaldeko 4etan eta geroago arratsaldeko 6:30 Baluarte jauregian ikuskizuna pailazoak, Pirritx Porrotx eta Marimotots, Borobilean, sarrera 7 euro. Ostiralean arratsaldeko 8:00 Baluarte jauregian musikala, Demode Kuartet musikal guztiak edo ia, antzeslana edo ikuskizuna aurkeztuko dute eta sarrera 12 euro balio du. Ostiralean gaueko 10:00 beste musikal bat Idiot Showren eskutik. Zizur Nagusiko kulturetxean izango da eta sarrera 8 euro balio du. Egunkarietako azalak aztertzeko unea iritsi da eta beti bezala has gaitezen Diario de Navarra egunkariarekin. Goikaldean lerroburu nagusian, Makaldiek lursailak galtzen dituzte Nafarroan Ebroko Ur Konfederazioaren kanon bortitza dela eta. Azaleko argazkian, Osasuneko Xizko Jimenez agertzen da urrengo lerroburua lagunduta. Bi galera kontsekutibo. Ondoan bi berri. Lehenengoan, Espartza Barkosi ez pobretu gehiago Nafarroa esaten dio. Beherago, Irantzoa bat gaztearen hitzak ditugu. Protesi berriak behar ditut, baina gobernuak ez dit indemnizaziorik ordaintzen. Bekaldean 3 berri. Lehenengoa, omenaldia Jokin Imazi bere erailketaren 40. urteurrenean. Bigarrenean, Sangotzak irailgo bestak mantentzea erabaki du, eta azkenik Martinenak 20ko hamarkada irudien bidez errepasatzen du. Diario de Noticias egunkarian, Goikaldean lerroburu nagusian, Nafarroako 4 ikasleetatik 3 bere hezkuntza helburuak lortzen dituzte. Azpian urrengo lerroburua dugu. Sanferminetako bortxaketako epaiketa jarraitu egiten du gaur, atea irekita akusazioaren konklusioekin.
Azaleko argazkian Osasuneko Sizko jokalaria lurrean erorita agertzen da eta hurrengo lerroburua laguntzen dio. Osasuna Lugon erortzen da. Eskuineko zutabean bost berri. Javier Pérez Royok zuzenbideko katedrikoaren hitzak ditugu. Katalunian estatuak eta epaitzak mozorroa kendu dute. Arrautzen prezioa igo egin da Europako fipronilen krisiagatik, hori bigarren berrian dugu. Hirugarrenean Sánchezek zergak igotzea proposatzen du komunitateak finantziatu ahal izateko. Laugarrenean mugimendua Altsasun 3 gazteen askatasuna eskatzeko. Eta azkenik bastoien trukeak Belagoako elur sasoia irekitzen du. Gara egunkariarekin jarraituko dugu. Goikaldean lerroburu nagusian, horizonte errealista bat marraztu behar dugu, baina ez beldurrezkoa. Alboan Sortuk Belen González kaleratu du Lazkaon eta independentzia aldarrikatzen du. Beherago azaleko irudian, Sanz Bartzina eta Pizarro ditugu urrengo lerroburuarekin. Sanz Bartzina eta Pizarro errekonkistari ekinez. Ezkerreko zutabean 3 berri. Lehenengoa, Beritan Irlan edo emakume kurduaren askapena. Bigarrenean, gutxienez maputxe bat hilda errepresio poliziaren ondorioz. Hirugarrenean, Altsasuk, Adur, Jokin eta Oianen askapena eskatzen du berriro ere. Behean kirol kontuak, Atletiken eta Errealaren defentsako arazoak berriz ere agerian. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Akusazioaren ondorioak ezagutaraziko dituzte gaur epaiketan ate irekiekin. Ondoan 10 kantu infrasoinuen bila, Berritxarren diska berriari erreferentzia eginez. Beherago, elkartasun ordeak aurrera segitzen du Altsasuko gazteen alde. Oraindik beherago, Alboan mediku eta pediatra euskalduna eskatzeko manifestazioa eginen dute bihar Arrautsapean. Hori pasaden 24ko berria izan zen, eta beherago emakumeen ganako indarkeriaren kontrako koordinazioa bodioa sinatu dute Nafarroako erakundeek. Gipuzkoako Tolosaldean, Leaburu herrian, inguru aldapatsu bezain politean kokatua dago Mahala baserria. Bertan ekoiztu eta elaboratzen dira hainbat esneki eta txerriki, hasi gazta eta jogurretatik eta txorizo eta urdaiazpiko onduetaraino. Baserritik bezeroarenganaino zuzenean iristen dira produktuak, modu naturalean eginak dira. Beraz, benetan, produktu osasuntsuak konsumitzeko aukera ematen du Mahalak, eta goxo-goxoa gainera. Jan Baserritik. Gure lurreko larre gozotik, nator zuzenean. Zuretzat esneki bihurturik modu naturalenean. Hobekuntza txiki bat, goizaldeko behe-lainoari gosta zaio desegitea, baina ondoren giro argia nagusitu da. Temperaturari dagokionez ez du gehiegi epelduko eta temperatura maksimoak 10-14 gradu artean kokatu dira. Ilunabarretik aurrera nabarmen oztuko du eta zeropetik kokatuko dira eguna amaitzerako. Haizea ahul eta egotik ibiliko da. Asteartean fronte bat iritsi eta euritara joko du arratsaldean. Eguna hotzetik esnatuko da eta barnealdeko txoko askotan izotza botako du. Goizean goizeko behe-lainoa desegin ondotik zeruan nahiko argi agertuko da. Eguerditik aurrera ordea lainoak ugaritzen joango dira, zerua estali gelditu arte. Haizea ipar-mendebaldetik finkatuko da eta arratsaldean euritara joko du ipar partean.
Hegoaldera, euria gau alderako iritsiko da eta arinago egingo du. Eguerdi partean temperatura 10–13 gradu artean kokatuko da eta gauean elur maila 1100–1200 metrotara jaitsiko da. Ikus dezagun zenolako berriak utzi dizkigun egunak Iruña herrian eta gaur has gaitezen Orbaizetarekin. Mikel Zabaltza gogoratzeko ekitaldia ospatu zen atzo Orbaizetako Olan. Mikel Zabaltza herri ekimenak argitu gabeko zirkunstantzietan hildako Mikel Zabaltza gogoratzeko ekitaldia antolatu zuen atzo, azaroak 26, eguerdiko 12etan Orbaizetako Olan. Bezperan Joseba Zabaltzak gogoan hartzeko izenak liburua aurkeztu zuen Ariben arratsaldeko 7:00. Antsoaingo berriekin jarraituko dugu. Joko patologikoa familiei zuzendutako hitzaldia abenduan. Antsoaingo udalak familiei zuzendutako hitzaldia antolatu du joko patologikoa izenburua duena. Adikzioan ez erortzearen ingurukoa izango da eta abenduaren 14ean emango da. Bestalde, euskara bultzatzeko plataforma digitala ERA bultzatu du Antsoaingo udalak beste zenbait udalekin batera. Euskara bultzatzeko helburuarekin, esan bezala, euskaraz ikasten duten haurren gurasoei laguntza eta baliabideak eskaintzeko eta seme-alaben ikas prozesua osatzeko dute helburu ikusi den bezala. Bestalde, gazteentzako sukaldaritza tailerran parte hartzeko deialdia luzatu du ere Antsoainek. Gizarte zerbitzuak, udaletxeko berdintasun arloak eta Harrobi gaztelukoak gazteentzako sukaldaritza tailerra antolatu dute. Helburuak janaria prestatzen eta ongi jaten ikastea, lan taldean aritzea, berdintasunezko erlazioak eta arduren banaketak sortzea. Xehetasun guztiak udalaren webgunean. Bestalde, Beriainek emakumezkoen indarkeriaren nazioarteko eguna ospatu zuen. Beriaingo herriak emakumezkoenganako indarkeriaren aurkako jarrera erakutsi zuen, pasa den astean zehar antolatu ziren zenbait ekintzekin, tailerrak eta antzerkiak, besteak beste. Barainaingo herrian berri hauek ditugu. Barainainek emakumeenganako indarkeria ezabatzeko nazioarteko eguna ospatu zuen. Barainaingo herriak emakumeenganako indarkeriaren kontrako jarrera erakutsi zuen larunbatean manifestazio baten bitartez. Horrez gain, kanpaina bat antolatu zen aurretik urrian eta azaroan zenbait jarduera eginez. Aranguren herriko berriekin jarraituko dugu. Erdi Aroko Irulegi gazteluaren zahar berritze eta musealizazio lanen bukaera. Bihar azaroaren 28an Arangurengo udalean gazteluko lanen emaitza eta pieza arkeologiko ikusgarrienak aurkeztuko dira. Horrez gain, gazteluaren eta pieza arkeologikoen 3Dko modeloak ikusgai egongo dira. Bestalde, hezkuntzarako diru laguntza deialdia luzatu du ere Arangurenek. Deialdia 2017-2018 ikasturtean zehar Happy School programan parte hartzen duten Aranguren ibarrean erroldaturik dauden haur eta lehen hezkuntzako ikaslei formaziorako laguntza eskaintzea da. Xehetasun guztiak udalaren webgunean. Azkenik, Iruñean sormen artistikorako laguntza deialdia zabalduta. Iruñeko udalak lehenengo aldiz deitu ditu sormen artistikorako laguntzak edozein disiplinirako proiektuak aurkeztu ahal izango diren lehiaketa baten bidez abenduaren 15 arte, amaia. Sormen artistikorako laguntza deialdia zabalduta. Iruñeko udalak lehenengo aldiz deitu ditu sormen artistikorako laguntzak edozein disiplinatako proiektuak aurkeztu ahal izango diren lehiaketa baten bidez. Abenduaren 15 arte aurkeztu daitezke eta 3.000 euroko 7 sari banatuko dira. Irene Puyada eta Lisa Genua, 20. Nafarroako emakume enpresari eta zuzendari sarien irabazleak. Nafarroako emakume enpresari eta zuzendarien elkartea hautatu ditu. Puyadak Grupo Sanasen fundatzailea eta zuzendaria da eta Genuak Gareseko Schneider Elektrikeko zuzendaria. Sariak Usue Barkosek banatuko ditu ostegunean. Emakumeen kontrako indarkeria deuseztatzeko nazioarteko eguneko ekitaldiekin bat egin zuen Iruñeak. Larunbatean, Iruñeak biktimen aldeko babesa eta indarkeriaren aurkako jarrera hartu zuen udaletxe plazan egindako ospakizunearen bitartez. Berdintasuneko eta komunitate garapeneko zinegotziek,
eta El Salvadorreko errefuxiatu batek, emakume eta neska errefuxiatuek jasaten duten indarkeria ikusarazten duen testua irakurri zuen. Bozeramaileen batzordeak zintzilik agertu diren Sanferminetako bortxaketaren akusatuen panpinen kontrako jarrera erakutsi dute testu baten bidez. Bertan eta edozein eraso sexualen gaitzespen adierazi eta justiziarekiko errespetua, zuzentasuna eta ardura soziala izatearen garrantzia nabarmendu dute. Bukatzeko, Joakin Maia Musika Eskolak mugarik gabeko musika ekimenaren parte. Joakin Maia Musika Eskolak mugarik gabeko musika ekimenarekin batu eta instrumentuak jasotzen hasi dira Siriara bidaltzeko. Instrumentuak emateko interesa duten pertsonek eskolan bertan egin dezakete abenduaren 15 arte. Ternera de Navarra, Nafarroko aretxea. Baserre inguruan eta 4 hilabete arte amaren esnearekin azitutako aretxeak. Goi mailako haragia, berme sanitario osokoa. Zure mailan Nafarroko aretxea, Ternera de Navarra, geurea. Donesteben Leitza errepidean Menditxuri, beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez. Bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz. Aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo eduki nahi baduzu, bizita gaitzazu, peletak, lurreko suak, erakusketa zabala. Menditxuri, Donestebe. Mantenimendu lanetarako teknikaria behar da Iruñan, goi mailako elektromekanika ikasketak dituena astelenetik ostiralera, noizean behin asteburuetan, interesatua bidali kurrikulunak proc.select.batbederatzi-lauzazpi@gmail.com elbidera. Ekoizpen kontrolerako langile bat behar da Arazuri Orkoienen, ingeniaritza tekniko ikasketakin, goiz eta arratsaldezko txandetan aritzeko. Interesatua bidali kurrikulunak patriziabialle@navarpluma.com elbidera. Arraindegi batean Eguberrietako kanpainarako langilea behar da 36 ordu astean, goizez eta arratsaldez, gutxienez 9 hilabeteko esperientzia horrelako lanetan. Interesatua bidali kurrikulunak personal.bosiru@makro.es elbidera. Jolas makinarien konponketa mantenimendu, diru jasotze, garraio eta instalazioetarako langilea behar da. Goizez 9 ordubitara, arratsaldez 4 7 soldata urtean 15.000 euro. Interesatua bidali kurrikulunak setien@cirsa.com elbidera. Erizaina behar da lan ordezkapenerako lanaldiaren 175 egiteko, lantokia Zizur Txikian. Interesatua bidali kurrikulunak ferminreta@aspacenavarra.org elbidera. Ingelera irakaslea behar dira 2 langile, 2017-2018 ikasturtean enpresetako langilei erakusteko. Goizez, eguerditan edo arratsaldez. Lantokia Zizur Nagusian, kurrikuluna bidali cv@cfl-gidoialingua.com elbidera. Sukaldari laguntzailea behar da 35 ordu astean, ikasketa maila, lanbide heziketa edo ostalaritzan esperientziarekin. Lantokia Itaroa Merkatal Zentroan. Kurrikulunak bidali marianaiturria@hotmail.com elbidera. Xaloa telebistako merkatu txikian lan eskariak edo eskaintzak egin nahi badituzu bidali mezua lanpolsa.xaloa@gmail.com elbidera. Hasieran aipatu den bezala, gaur atal berri bat dugu Jokoz Mintzo kirol kontuekin. Eta Kepak esango digu gehiago. Eskerrik asko Ainhoa. Kaixo eta ongietorriak Jokoz Mintzo saioara, gaurkoarekin hasteko futbolean, Osasunak porrota jasan zuen atzo Lugoren etxean, bat eta huts galdu eta gero. Bi taldeek garaipena lortzeko aukerak izan zituzten, baina azkenengo ordu laurdenean Osasunak huts galanta egin zuen defentsan eta horretaz baliatu zen Lugo 3 puntuak eramateko. Honekin, elkarren segidako bigarren porrota jasan du Osasunak. Dena den, gorritxoak bide honean doaz, sailkapenean ikusten den bezala. Goikaldetik berdintasuna jarraitzen du ligan.
Izan ere, lehendabiziko 7 taldeen artean 4 puntuko tartea besterik ez baitago. Gauzak horrela, Huesca eta Lugo igoera zuzeneko postuetan daude. Osasunak 5. postura atzera egin du, Raio eta Numantziarekin berdinduta. Hurrengo neurketari begira, datorren ostiralean abenduak 1, Osasunak izango du Nastiken aurka garaipena berreskuratzeko aukera, Elsadarren gaueko 9:00 aurrera. 3. mailari dagokionez, hauek izan dira asteburuko emaitzak. Nabarmenena, Mutilbera lidertzan jarraitzen du Riberegaren etxean 1-3 garaitu ostean. Iruñak 2, Garaisek 1, Berdeek pultsoa mantentzen diote liderrari. Zirbonerok huts Baztanek 2, etxekoek igoerako postuetatik aldendu dira. Txantreak eta Zubizak 5-1 jipoitu zuten Ardoi eta Kantolagoa, urrenez urren. Eta hoberenak azken postua utzi du Baie de Huesen aurkako garaipenari esker. Sailkapenean, Mutilbera lehenbiziko postuan da, Iruñarekin berdinduta. Hurrengoa, San Juan, 7 puntuetara dago, eta Burladesek playoff postuak izten ditu, 31 punturekin, Zirbonerokin berdinduta. Atzekaldetik, Pamplona, Kantolagoa eta Betikozkor jaitsieraren arriskuan daude 2. B mailako Nafar taldeek kategoria galdu ezkero. Zuzeneko jaitsieran, Oberena, Riberega eta Idoia ditugu, urrenez urren. Juvenilen ohorezko mailan, asteburu ona izan da Nafarrentzat. Osasunak azken asteotako hobekuntzaz baliatu da Eibarren etxetik puntu bat ateratzeko. Pamplonak ezustekoa eman zuen Nafar derbian, izan ere 1-2 garaitu zuen Txantrea. Modu hontan, Pamplonak postu larrietatik alde egin du. Era berean, San Juaneko mutikoek garaipen garrantzitsu bat ekarri zuten Antiguoko zelaitik, 1-1 irabaziz. Sailkapenean, Atletik buru da 36 punturekin. Txantrea 5. postuan dugu, egoera erosoan. 6. postura jauzia eman du Osasunak, 20 punturekin, eta gertutik du San Juan, 18 puntu. Postu larrietatik kanpo, Pamplona, 16 puntu, amorerik eman gabe. Maila honekin bukatzeko hauek izango dira datorren asteburuko partiduak. Pamplona Atletik, Iruñakoek liderra jasoko dute etxean. Erreala Txantrea, irteera gogorra urdinentzat. Osasunak Arenas jasoko du etxean, eta San Juanek azken aurrekoaren kontra etxean jolastuko du. Emakumezkoen futbolean, hauek izan dira Nafar taldeen emaitzak. Ardoik huts, Añorgak 3, Osasunak 1, Zarautzek huts, eta Mulierrek 1, Oiartzunek 2. Gauzak horrela, garaipen bakarra izan dugu asteburuan, Osasunarena, alegia. Izan ere, denboraldiko momentu hoberenean daude gorritxoak. Ondoz-ondoko 4 garaipen daramatza, azkenengoa Zarautzen aurka etxean. Mulierrek, aldiz, azken asteotan gorakada izan arren, elkarren segidako 2. porrota jasan zuen etxean, aurreko denboraldian lehenengo mailan aritu zen Oiartzunen aurka. Ta modu berean, Ardoi galtzaile atera zen Añorgaren aurka. Zizurko neskek azken aldiotan hobeto jokatu arren, gol faltan nabarmena pairatzen ari dira. Gauzak horrela, sailkapena honako moduan gelditzen da. Logroño lidertzan da, Atletik eta Eibar 3 puntuetara dituelarik. 6. postuan dugu Osasuna, 21 punturekin. Atzetik, Mulier, 4 puntura, arazoetatik urrun. Eta postu larrietan Pradejon 6 puntu, Zarautz 4 eta azkenengoan postuan Ardoi 3 punturekin besterik ez. Goazen orain datorren asteburuko partiduak ikustera. Ardoi Zarautz azkenengo 2 taldeak aurrez aurre. Osasunak bolada ona luzatu nahian Pauldarren etxean jolastuko du. Eta Mulierre garaipena berreskuratzeko aukera izango du Pradejonen etxean. Eskubaloian, Helvetia Naitasunak EHF Kopan aurrera egin du Budakalaz Hungariarrari itzuliko partida 26 eta 21 irabazi eta gero. Modu hontan, kanporaketa gaindituta, Nafarrek EHF Kopako multzoen fasean arituko dira. Gauzak horrela, Asoba Ligan garaipena berriz aurkitzea da Anitasunaren hurrengo helburua. Horretarako, Nafarrek buru belarri aritu barko dira etxetik kanpo BM Ciudad Encantada gainditzeko.
datorren asteazkenean azaroak 29:08 aurrera. Guazen orain beste kirol batzuei begirada bat botatzera. Euskadiko goma gaineko sokatira txapelketa martxan da. Guztira 4 jardunaldi dira, gizonezkoentzat eta emakumezkoentzat, eta dagoeneko 3 jardunaldi ospatu dira. Azkenengoa Kortezubiko frontoian ospatuko da, datorren igandean 11:30 aurrera. Atletismoarekin bukatzeko, asteburuan Herripagaina Urban Trail lasterketaren 2. edizioa ospatu zen, Trail Run 19 taldeak antolatuta. Lasterketak 2 modalitate izan zituen, 7 kilometrokoa eta 13 kilometrokoa. Antolatzaileen arabera 300 lagun inguru elkartu ziren Burlata, Herripagaina eta Nogaleirako parkea zeharkatzen duen lasterketa hontan. 7 kilometroko proban Edurne Bizente eta Josu Galvez atera ziren garaile, eta 13 kilometroko modalitatean Enara Oronoz eta Xabir Sarranz izan ziren azkarrenak. Azkenik, datorren asteburuari begira, larunbatan, abenduak 2, Arronizeko krosalen lehenengo edizioa ospatuko da, Arroniz Kirol taldeak antolatuta. Lasterketak 2 modalitate izango ditu, bata 7 kilometrokoa eta bestea 14 kilometrokoa, eta kategoria bakoitzeko lehendabiziko 3ak sarituak izango dira. 5 euro balio du proban parte hartzea, eta izen emateko epea zabalik da oraindik. Eta honekin, agur esateko unea iritsi zaigu. Mila esker eskaini diguzuen arretarengatik, hurrengoan ikusiko gara, ongi izan.